jarraitzen dugu gure zikloa, martxo berdintasunean, eta gaur daukagu gurekin Janire Castrillo, eta, bueno, izango da, azken aurrekoa, itxalditxo azken aurrekoa izango da, eta datorren astean berriro elkartuko gara hemen, eta itxengo dugu pelegrinei buruz, Done Jakue pelegrinei buruz, pelegrinas, ulertzeko hobeto. Baina gaur hemen daukagu, esan dudan moduan, gure azken aurrekoa, eskerrik asko lehenengo eta behin Janireri gurekin abentura honetan, parte hartzeagatik gurekin, eta, bera da doktorea, EHUko doktorea, eta ikerketa desberdina ditu Euskal Herriko emakumei buruzkoak, eta bebai komertzioari buruzkoak, eta ikertzen du garai hartako feminitate modeloa nolakoa zen, eta azken finean, bere tesia deitzen da Mujeres Vascas durante la Edad Media, vida familiar, capacidades jurídicas, roles sociales y trabajo, eta gainera, aprobetxatzen dut aukera esateko argitaratuta dagoela. Oso liburu interesgarria, bide batez, nik esaten dut. 2018an hasi zen lanean unibertsitatean, matematika, zientzia esperimentalen eta gizarte zientzien sailean dago lanean, eta iaztik ona agregatua ere bada. Beraz, ikusi dugun moduan, eta bere ikerketa lerrotan ikusten den moduan, hasi zen pixka bat historia aztertzen, eta lana dela eta pixka bat bideratu egin du berriro bere ikerketa lerroak, eta didaktikan, eta irakaskuntzan, hezkuntzan bideratu egin dituela bere ikerketa lerroak. Adibidez, eta nik esango nuke gero izango du aukera ikusteko bere itxalditxoan. Momentu honetan, ikertzen dabil, momentu honetan Euskal Herrian nola tratatzen den Erdi Aroko materialak, testu liburutan, adibidez, eta batez ere informal eremu, hezkuntza eremutan, bebai. Koedukazion edo eskidetza, da bere lerro nagusitako bat, bebai, eta azken finean bere helburua da eramatea, ikerketan, hipotesiak edo materialak edo ideiak lan egiten ditugun, eramatera bebai hezkuntza formalara, Eta gero bebai, azken bolada honetan, badabil ere, temas kontrovertidos edo gatazkatzu izan aldiren arlo desberdinak edo gai desberdinak ere nola tratatzea ikasgeletan, testu liburutan, eta ikusiko dugun moduan bere ibilbidea oso zabala da, oso aberatsa, eta bakarrik esateko, plazer hutsa da guretzat berarekin kontatzea, eta ziur gozatuko duzula itxalditxoaz. Eskerrik asko etortzeagatik, kontuan hartuta eguraldia, hemen gozo goten da, etxean baino, agian. Eskerrik asko, Jani. Kaixo danoi, eta ondo entzuten zait? Ondo entzuten da? Orain bale. Hori, kaixo danoi, eta ondo etorriak hitzaldi honetara. Eskerrik asko, noski bertaratzeagatik, Teresak esan duen bezala, eta nik eskerrak luzatu nahi dizkiet ere Teresa Campos eta Itziar Aloriari alde batetik gonbidapen hau egiteagatik hona etortzearena, eta beste alde batetik ere gai hauekiko emakumeen historiarekiko interesa agertzeagatik, eta esparru hontako ikerketan nola baitere gizarteratzen laguntzeagatik horrelako jardunaldiak antolatuta. Eta hau esan da, komentatzea, apur bat gaurko hitzaldiaren ideia dela nolabait
zenbait urtetan zehar nire doktorego tesia, Teresak aipatu duen Erdi Aroko euskal emakumei buruzko doktorego tesi horretan, ekoiztutako hainbat esparrutako jakintzak edo nolabait sintetizatzea, eta zuekin partekatzea hori da gaurko saioaren helburua. Esatea, klaro, Erdi Aroari buruz arituko naizela, alegia 14. eta 15. mendetan zentratuko naizela. Komentatuko dudan guztia nolabait ere eraikitzeko baliatu nituen askotariko iturriak bere garaian, legedi korpusak, testamentuak, eskontza kontratuak, kronikak, hainbat iturri esate duan bezala baliatu nituen, eta garai horretan tesia eraikitzerakoan edo bildu nuen informazio handanatik gaur aukeraketa bat egin dut, hona ekartzeko, eta espero dut lortzea, zuei eskaintzea nolabait garai horretako euskal lurretan bizi ziren emakumeen bizimoduari buruzko argazki orokor bat. Hitz egingo dut hainbat konturi buruz, zertzelada batzuk emanda gai bakoitzaren inguruan, eta gerora galderen tartea heltzen denean, zalantzak edo geratzen badira airean, saiatuko naiz ebazten. Eta hemen ikus dezakezuen bezala, diskursoa egituratu dut 4 ardatz tematikoetan. Lehenik eta behin arituko naiz Erdi Aroko emakumeek pasatzen zituzten bizi zikloen inguruan. Bigarren puntu batean azalduko ditut zeintzuk ziren emakumeek alor publikoan jarduteko zituzten mugak eta ahalmenak. Gero hitz egingo dut gizartean betetzen zituzten rolen inguruan eta funtzioen inguruan, eta azkenik jarriko dut arreta lan esparruan, emakumeek egiten zuten ekarpen laboralean. Eta hau izango da apur bat hitzaldiaren mamia. Baina, mami horretan sartu baino lehen, iruditu zait garrantzitsua aipatzea, datorren guzti hori testinguratzeko, kontatuko dudana, enmarkatzen dela emakumen historia deitzen den korronte historiografiko batean. Korronte historiografiko hori aurreko mendeko 70. mendean sortu egin zen, feminismotik eratorri ziren hainbat kontzeptu, generoa adibidez, zientziaren esparrura ekarri zirenean, eta, azken hamarkadatan emakumen historiak hazkunde izugarria izan du, produzio bibliografiko erraldoia ekoiztu da gurean, eta nolabait ere ikerketa guzti horiek lagundu dute edo lagundu digute iraganaren berri irakurketa bat gauzatzen. Emakumei errelatu historikoan dagokien lekua aitortzeko nolabait. Badakit oso garai urruneko irudia ekarri dudala, baina paradigmatikoa denez, denok txikitan eskolan erabiltzen genituen testuliburuetan ikusi dugulako hominizazio prozesuaren errepresentazio androzentriko hau ziur nago, horregatik ekarri dut. Gaur egun lortu dugu nolabait ere hori gainditzea eta errelatu historikoari emakumeen ikuspegia ere gehitzea, eta hori da gaur saiatuko naizena ni hemen egiten Erdi Aroko euskal emakumeekin. Eta, orduan. Esan dut lehen, hasiko nintzela hitz egiten bizi ziklo femeninoen inguruan edo emakumeek bizitzan zehar pasatzen zituzten estadio desberdinetan zituzten baldintzapenak eta komentatzen. Orduan, iruditu zitzaidan, prestatu nuenean hitzaldia, akaso interesgarria izango zela irudi batzuekin hastea. Hemen dituzuen 2 irudi hauekin. 2 irudi hauetan islatzen da emakumeentzat oso garrantzitsua zen desberdintasun bat, eta desberdintasun hori hain zuzen ere bada birjintasunaren galerarena. Alde batean, ezker partean ikus dezakezue emakume ezkongabe edo dontzeia bat, eta eskuman emakume ezkondu bat. Zelan dakigu
haien kondizio sexuala edo zibila zein zen, pues bigarrenak tokadu bat daramalako. Eta tokadua zen garai horretan, Beherdi Aroan, mendebaldeko Europa osoan emakume eskonduen simbolo bat. Eta gainera, Euskal Herrian bazeukan ere nolabait forma berezi bat, kornukopiarena. Eta emakume eskongaben kasuan ere estetika berezia zen, ze hile laburra eramaten zuten. Eta orduan, hemendik pasatu ziren hainbat bidaiarik, haien kroniketan utzi zuten nolabait ere euskal emakumezkoen estetika honek sortutako harriduraren aztarna. Eta hauek, bi grabatu hauek, por ejemplo, beste batzuen artean, badira Christoph Weiditz alemanaren grabatu batzuk, tipo hau izan zen Carlos Bosgarrenaren erregearen enbasadorea, eta Euskal Lurretatik pasatu zenean, ikusi zituen hemengo emakumeak, eta zuen, eta grabatuta utzi zituen haien estetika, ez? Baina, ni ari nintzen nolabait ere bereizten nola emakume eskongabe, edo birginak, eta eskondu eta ez birginek, arropen bidez, publiko egiten zuten haien kondizioa, ez? Horren inguruan ari nintzen. Eta dokumentatuta dago, eta adibide bat ekarri dut, diapositiba honetan, 15. mendeko dokumentu batetik ateratako estrakto txiki bat aurkezten dizuet orain, non ikusten den nola emakumeek eskontzaren ostean, edo eskon gauaren ostean, jantzi behar izaten zuten tokadua, bai? Dokumentu honetan, oso zabale, komentatzen ari direna epaiketa batean da, ia Ortuñogo Aspekoa eta Maria Olaegikoa eskonduta zeuden edo ez zeuden. Eta lekuko batek, epaiketa horretan, baieztatzen du eskonduta daudela, kontatzen nola, Elizara joan ziren, eskondu egin ziren, eta gaua elkarrekin pasatu ondoren, zer gertatu zen biharamunean, pues que le pusieron las tocas a la dicha María de Olaegi como es costumbre, por lo tanto está casada. Bai. Eta eskontza gora, eskontza berari naiz, zergatik hainbeste garrantzia eskontzari. Eskontza bazelako Beherdi Aroan mugarri bat, personen bizitzan, ez emakumen bizitzan bakarrik. Persona guztien bizitzan mugarri bat bezala aurkezten zen, zer eskondu ostean, personak autoritatea egiten zuen irabazi, nork bere etxean, eta gainera ondasun batzuen jabe bihurtu egiten zen. Zeren, komentatzearren, ezin dugu estimatu ze adin zehatzekin gauzatzen ziren eskontzak, baina egin direnean estimazioak kalkulatu eginda 18 urteen bueltan edo gertatuko zela, gutxi gora bera, con los pocos datos que tenemos para decir esto. Bai, eta ordura arte, eskondu arte, neskatoak eta mutikoak familia etxean bizi ziren, gurasoekiko dependentzia egoera batean. Jakingo duzuenez, eskontzak garai honetan ez ziren maitasunaren gatik ospatzen, sinoke baziren bi familien arteko kontratu ekonomikoak edo kontratu politikoak inkluso nobleziaren kasuan. Eta, paktatu egiten ziren eskongaiei emon beharreko, familia bakoitzak emon beharreko eskontzariak, eta hori kontratu batean geratzen zen islatuta, notario baten aurrean sinatu egiten zen eskontza kontratu batean, eta, garrantzitsua zen idatziz erregistratzea termino guztiak edo baldintza guztiak zer eskontzara, eskongai bakoitzak eramaten zuen diru sorta garrantzitsu bat. Gaur egun gu gaude ohituta edo gure gizartean normala da gurasoengandik herentzia postmortem jasotzea, alegia gurasoak hil egiten direnean. Erdi Aroan bestela ziren gauzak, Erdi Aroan herentzia interbibos delakoa gertatu egiten zen, eta noiz transmititzen zen herentziaren parte handi bat seme alabak eskontzen ziren unean. Bai? Horregatik hainbeste garrantzia eskontzearena, horregatik eskontza mugarria zen, eta norberak jasotzen zituenan eskontzerako unean, familiarengandik oiasun ondasun horiek, autoritatea erabazten zuen, bai gizartean eta bai etxe barruan. Eta,
garai honetan jende guztiak bere eskontzarako ez zituen ondasun berdinak jasotzen, noski, eta bazeuden eskontzari mota desberdinak. Kaso batzuetan, eskongaiak jaso zezakeen familia etxea. Euskal Herriko parte handi batean, nola da, oinordeko bakarraren sistema zegoen indarrean, orduan seme-alaba bakar batek jasotzen zuen etxea edo los bienes raíces, ¿no? El conjunto del patrimonio raíz. Eta Oiane Oliverik egin zuen ikerketa batean, 16. mendeko Gipuzkoan, verifikatu egin zuen emakumeek berak behatutako eskontza kontratu sortan 30% kasuetan jasotzen zutela familia etxea. Eta hori ez da kopuru txikia. Baina egia da, emakume gehienen kasuan, eskonsaria ez zuela etxe forma edo bienes raíces forma hori hartzen, sino dote forma hartzen zuela. Eta dotea zer zan? Pues dotea zan diru kopuru bat, emakume horrek zeukan posizio sozialarekin nolabaiteko koherentzia zeukana. Bai, handiagoa izan ziteken, txikiagoa, segun eta familiaren eta beraren posizio soziala zein zan. Eta horrekin batera ere, dotearekin batera ere, ohikoa zen, oso ohikoa jasotzea asuarra. Hori ere eskontza kontratuetan ikusten dugu. Asuarra zertaz osatzen zen, pues, arropak, izarak, sukaldean erabiltzeko tresnak, horrelako elementuek osatzen zuten. Bazeuden familia etxea jasotzen zutenak, bazeuden dotea jasotzen zutenak, eta bazeuden ezer jasotzen ez zuten, eta neskazar edo mutilzar betirako familia etxean geratzen ziren kide batzuk ere. Eta importantea da ere nire ustez aipatzea kontzertatutako eskontzen testinguru horretan, bazeudela ere neskamutil gazte batzuk zirrikitu bat bilatu egiten zutena, eta maite mintzerakoan, pues eskontzen zirela nahi zuten personarekin. Zigor bat jasoko zutela jakinda ere, porque penatuta zeuden garai horretan eskontza klandestinoak edo bahiketa adostuak. Horrela ditzen dituzte garaiko iturriek maitasunaren gandik ospatzen ziren eskontzak, eta karo, zelan zen posible hau emotea, porque Trentoko kontzilioa ospatzen duen arte Elizak 16. mende erdialdean, eskontzeko prozedura ez dago erabat zehaztuta. Orduan, gertazitekeen, Elizatik kanpo, edo zein espaziotan, lekuko baten aurrean, lekukoa apaisa izan, edo ez, elkartrukatzea eskontza hitzak, bi personak, eta gero kopula karnal delakoarekin behin betiko finkotzea nola da, lotura hori, ez? Eskontzaren lotura hori, eta hori ezin zan desegin. Orduan, zirrikitu hau erabilita, egon ziren, eta dokumentazioan agertzen zaizkigu, neskamutil gazte batzuk, gitxi batzuk, egin zutenak haien familien eskakizunetik ies eta eskondu nahi zutenarekin. Pero, claro, ze pasatzen zitzaien hauei? Esaten ari banaiz, eskontzerako momentuan eredentzia jasoko zuela gazte horrek, eskongai horrek, familiaren gandik, si tu haces lo que te da la gana, pues zure gurasoek esango dute, pues orain, majito, tururu, manbru, ezta? Eta askotan jasotzen zuten zigorra izaten zen edo erentziarik ez jasotzearena, eta hori pues nahiko zamatzua zen garai horretan, nahiko zigor zamatzua esan nahi dut, edo jasoko zuten eskonsaria txikitua egiten zuten gurasoek, zigor bezala, beste kasu batzuetan. Eta, bueno, behin eskontza gauzatzen zanean, orduan bazetorren eskonbizitza, ezta? Eta eskonbizitzan zehar, zenolako posizioa zeukan emakumeak etxean? Pues, bueno, potere harreman oso argia ematen zen senarraren aldekoa, zer alde batetik senarra zen ondare aman komunak kudeatzeko erabaki ahalmen gorena zeukana, eta gainera bazeukan potestade bat, marital korrekzion deitu egiten zana garai horretan, zeinaren arabera onartu egiten zan tratu txarren bidez emaztea zigortzea. Gaitasun hori zeukan esleituta
senarrak. Baina erdiaroko gizarteak bereizi egiten zituen tratu txarrak eta marital korrekzion. Gaur egun gure gizartean hori oso nik uste dut zaila dela ulertzen bereizketa hau, baina garai horretan hala gertatzen zen. Orduan, tratu txarrak ziren, tratu txar, esan dezagun, gratuitoak, eta marital korrekzion bazen zigor fisiko edo psikologiko bat aplikatu egiten zena emazteak ez zuenean agertzen portaera egoki bat, eta hori senarrak zuzendu behar zuenean, bai? Hala ulertzen zuten orduan. Hala ere, hori horrela izan da ere, ezin dugu pentsatu emazteak zeukala etxe barruan bigarren mailako posizio bat, ze emaztea, naiz eta senarraren nolabait azpian egon edo subordinatua izan, bere azpitik bazituen seme-alabak, haien gaineko autoritatea zeukan eta noski, etxe horretan bizi ziren morroien gainekoa, eta lehen aipatu ditudan osa bat aizeko hoiek neskazar edo mutilzar etxean geratutako hoien gainean ere autoritatea zeukan, emazteak. Ordan, eta, bueno, gero, aipatzekoa da ere nola senarraren nagusitasun hori gutxiesten zuten faktore batzuk sartzen ziren jokoan, adibidez, familiaren ondasunak kudeatzerako orduan, hortu bat salerosi behar zanean, edo etxe bat saldu, edo erosi edo danadalakoa, horrelako kontratuak ikuste ditugunean, ikusten dugu beti parte hartzen dutela emazteek. Hau da, senarrak individualki ez ditu horrelako kudeaketak egiten bere kabuz. Etxeko ondasunak direnean. Ematen da, una praktika nola da, de actuación común. Biek egiten dute batera sinatu, edo zein ondasunen gaineko aldaketak. Eta hori zergatik da. Eta baita ere egiten dute erabaki batera eta sinatu batera, seme-alaben eskontzei buruzko edo zein erabaki. Eta, karo, zergatik zen hain importantea emazteak parte hartzea olakotan? Pues importantea zen, zer gizonak bakarrik egiten bazuen tramitea, gerora, akaso, bera hilostean, emazteak reklama zezaken bere ondasunen partea, eta beste kontratua sinatuko zuen beste partearentzat hori arriskutsua zen, con lo cual mejor que ella me lo firme también, y así como lo habéis firmado los dos, ya no puedes hacer nada. Eta Bizkaiko Foru Zaharrean, Bizkaian indarrian egon zan legedian, badago emakumen edo emazteen, hobeto esan da, nolabait ere erabakitzeko ahalmenaren islada bat, eta hona ekarri dut titulo bat, forukoa, foru zaharrekoa, Bizkaikoa, esaten duenak hurrengo hau. Por deuda que el marido feciere sin la mujer, ella ni sus bienes no sean tenidos de pagar cosa alguna. Osea, senarrak egiten badu, deuda bat sinatu eta bere kabuz, el marrón es suyo. A menos que, aunque ella lo sepa, a menos que, salvo si ella otorgare la tal obligación o deuda por su persona. Hau da, ez dakit ondo ulertzen den. O emakumeak sinatzen du, mailegu hau jaso nahi duela, eta marroia asumituko duela. Izten du notario baten aurrean argita garbi, edo bestela, senarraren marroia da. Bai? Orduan, honek ematen, lehen esan dut ez, etxean nolabait ere gizona dagoela hierarkiaren goikaldean edo, baina, badaude zenbait elementu nolabait ere matizatu egiten dutenak bere nagusigoa, eta erakusten digutenak emaztearen lekua ere, badela pisutzua gauzak erabakitzerako orduan, bai? Eta gero, azken bizi estadioa zein da, alarguntasunarena, eta esaten da, edo esan ohi da, emakumentzako hau zela bizi estadiorik libreena. Zerbein senarraren figura desagertzen zenean, orduan haiek ziren, maila personalean, etxeak kudeatzen zutenak, seme alaben gaineko erabakiak askatasun oso sartzen zituztenak, eta bar. Eta de hecho, Donostiko foruan, alargunak izendatzeko domina potentissima
esapidea erabiltzen dute erabiltzen du foruak askotan. Eta karo, hau gertatzen zen, emakume alarguna posizio sendo batean geratzen zen, senarrak uzten zionean bere ondasunen gaineko usufruktua. Ohikoena izaten zana. Baina batzutan gertatzen zen, hainbat kausa medio, haserretuta zeudelako, edo ez dakize kontu pasatzen zielako etxe barruan, askotan batzutan ikusten dugu senarrak esaten duela, mi usufructo para mis hijos. Ez emaztearentzako. Orduan, honek suposatzen zuen apurtu egingo zala etxeko batasun hori, eta emakume alargun honek sufrituko zuela pobretze bat zergatik. Galduko zuelako senarraren partea eta normalean bere esku geratuko zen gauza bakarra izango zalako, hasiera batean, eskondu orduan, ekarritako dotea. Hau da, diru kopuru bat. Eta horrekin, tiratu beharko zuen aurrera. Baina esaten dut, hau da, nolabait ere praktika komunena da, alargunek jasotzea senarraren partetik haien ondasunen gaineko usufruktua, ez bakarrik emazte hori babesteko bere zahartzaroan edo, sino ere batasuna mantentzeko etxean eta seme alaben onurari begira. Eta, hau esan da pasatzen naiz, aipatu dudan bigarren hildo tematiko hori heltzera, eta orduan orain izango dut izpide zeintzuk ziren emakumeek arlo publikoan aritzeko beherdiaroan zituzten mugak eta ahalmenak. Eta nik uste dut, pentsatzen dugunean, erdiaroko gizartean askotan etortzen zaigula irudi topiko batez, emakumeak nolabait ere bazirela dependienteak, subordinatuak, bazituztela oztopoak, alor publikoan aritzeko, eta neurri batean topiko hori egia da. Topiko horren atzean errealitate bat dago. Zer, hemen ikusten dan bezala, emakume eskonduen kasuan behintzat, alor publikoan aritzeko, edozein kontratu sinatzeko, edo inkluso epaiketa batean egoteko, bertaratzeko, behar zuten senarraren lizentzia, senarraren baimena. Eta hori ikusten dugu 15. mendeko kasi dokumentu guztietan. Eta hau atera dut, hemen dagoen aipu hau, epaiketa batetik, eta epaiketa horretan María López Bidaurretakoa azkoitiarrak esaten zuen que según las leyes del fuero de este reino, el reino de Castilla, se está refiriendo, usadas y guardadas, ninguna mujer casada podía hacer contrato alguno a menos que en el tal contrato interviniese o procediese la licencia marital. Orduan, zer ikusten dugu garaiko dokumentazioan, insertatzen dela beti formulismo bat, non esaten, yo fulanito de tal, y yo fulanita de tal, con licencia de fulanito, vendemos la huerta que tenemos no sé dónde, orduan, hau bazen muga bat, emakumentzako, eskonduentzako behintzat. Baina, licencia marital delako muga hontaz gain zeuden bestelako batzuk. Eta bestelako horiek eratortzen ziren erromatar zuzenbidetik beherdiaroan, 13. mendetik aurrera berreskuratzen da gaztelan erromatar zuzenbidearen parte bat, eta orduan hartzen dugu nolabait ere ideia hau, existitzen dena erromatar zuzenbide horretan, imbecilitas sexusarena. Está en latín, pero lo entendemos perfectamente, ez? Hau da emakumeok erromatar mundu horretan eta gerora beherdiaroan, guri esleitzen ziguten, emakumei esleitzen zitzaien gaitz bat. Gaitz horren arabera, askoz ere arrazoitzeko gaitasun txikiagoa zuten emakumeek, y por lo tanto, no podían hacer cualquier cosa. Eta honek ekarri zituen implikazio batzuk praktikan. Besteak beste, epaiketetan lekuko gisa aritzeko oztopo batzuk zituzten emakumeak, eta normalean bakarrik ikusten zitzaien lekuko izatea, nola esan, en causas menores, pequeños hurtos, olako. Beste kontu bat ere eratorri zena, imbecilitas sexusaren ideiaren ondorioz izan zen, seme-alaben tutoriarekin zerikusia daukan kontu bat. Gizona, senarra, hiltzen zenean,
emakumeak behartuta zeuden, haien seme-alaben gaineko tutoretza mantentzeko, behartuta zeuden herriko alkatearen aurrera joateko, eta alkate horrek ebaluatzen zuen nolabait emakume horren gaitasuna seme-alaben behar izanak eta kudeatzekota, eta orduan ematen zion, edo ez on iritzia normalean ematen zioieten. Baina era un trámite que los hombres no tenían que hacer, porque a los hombres haien emaztea hitzen zenean, inok ezien zalantzan jartzen, si tenían la patria potestad, si la mantenían o no, bai? Orduan, emakumen kalte guzti hau. Eta noski, beste oztopo bat eratorri zen hainbezilita sexusaren ideitik izan zen, politika gintzan emakumeok aritzeko izan genuen ezintasuna. Ni fuimos merinas, ni fuimos prebostes, bai? Baina, muga eta oztopo horiek existituta ere, agertu ziren erdiaroko gizarte horretan kontraesan batzuk. Edo muga horiek kontraesan zituzen emakumezkoen figurak ere agertu ziren. Nortzuk? Andre feudalak, nobleziako andreak. Zer gertatzen zen erdiaroan? Jaun andre feudalen esku erregeak uzten zituen, oso modu simplistan azalduko dute, erregeak uzten zituen eskualde batzuk, lurralde batzuk, jaurerriak, ezta? Eta hauetan gobernua familia batzuen esku geratzen zen, ezta? Esku pribatuetan esan dezagun. Orduan, espazio hauetan, gizon presturik ez zegoen unean familian, nortzuk sartzen ziren agintzera, emakumeak. Orduan horra agertu zen nolabait zirrikitu bat, nondik emakume batzuk, nobleziakoak denak, lortu zuten politika gintzean aritzea. Lortu zuten gobernu posizioetara ailegatzea. Orduan, adibide batzuk erakustearren, hemen daukagu, nik uste dut, aipatu gabe utzi ezin dugun figura bat, Maria Diaz Arokoa, Bizkaiko andrea izan zena 14. mendean, eta, emakume honek egin zuen zer, egin zuen Bizkaiko foruak aitortu. Egin zuen jaurerriko politikagintza gidatu eta tokian tokiko kargu ofizialak izendatu. Hau guztia eskonduta egonda ere, porque claro, bere senarra zegoenez Gaztelako kortean metido ahí en los líos que había por ahí en aquellos lares, bera geratu zen Bizkaiko lurraldearen buruzagitzan. Eta gainera hiribilduak ere fundatu egin zituen, birfundatu zuen Bilbo eta fundatu zituen Portugalete, Lekeitio eta Ondarroa. Eta hemen ikusten da argazkian, Portugaleten egin zioten monumentua, ez? Herriko historian izandako protagonismoaren harira eta guzti hau. Beste adibide bat Konstantza Aialakoa da. Konstantza jaiotzez Aiara eskualdekoa da, Arabarra, baina eskondu egin zen Oñatiko jaunarekin eta joan zen Oñatira bizitzera. Eta orduan, gertatu zen Pedro Belez Gebarakoa hil egin zala, bere senarra hil egin zen bera oso gaztea, Konstantza oraindik ere oso gaztea zenean, eta seme-alabak oso txikiak zirenean, eta urte askoan zehar, bera geratu zen, emakume hau geratu zen, Oñatiren buruzagitzan, eta, dago dokumentatua zelan, konderriko basaioak epaitu zituen, sententziak emititu zituen, zergak bildu zituen noski, araudiak argitaratu zituen, eta bar. Eta hemen ikus dezakezue, irudi hauetan, zenolako hilobi elegante eta suntuosoa egin zuen enkargatu bere heriotza helduko zala sumatu zuenean, eta gainera adierazgarria da, lurperatu nahi izan zuela bere familia panteoian, Aiarara, Kejanako monastegira itzuli izan, esan geratu lur arrotzetan, esan dezagun, etxera etorri izan bueltan. Eta, beste adibide bat, Maria Mendozakoa izan daiteke, Guetos jaurerriko andrea izan zen 15. mendean,
Eta, bueno, niri emakume honen figuratik harritzen nauena da, bueno, alde batetik bete egin zituela beste edozein jaun feudalek egiten zituen eginkizun berdinak, eta erabaki zuen ez ala eskonduko. Erabaki zuen ez ala eskonduko, ez dakigu, ez du inun edo ez zuen inon idatzi zergatia, baina, bueno, ziur nago berak bazekiela eskonduz geroan, beste horrek hartuko zuela nolabait ere bere jaurregiko lidergotza, eta ez dakit akaso hori izan zen arrazoi bat, ez eskontzeko ez dakit. Baina, bueno, kontua da, eskondu ez arren izan zuen seme bat, eta hau garai horretan zen, pasalir en el hola, y en todos, y el pronto, y en todos. Eta karo, arazo legal bat zen, arazo legal baten aurrean ikusi zuen bere burua, Maria Mendozakoak, zer seme naturalei, hau da, eskontzatik kanpo sortutako seme-alabei, herentzia transmititzeko, batzutan zailtasunak zeuden. Eta, karo, nobleziaren testinguruan, que estaban matando entre ellos y todas estas cosas, hau arazo bat zen. Ordan, egin zuen estrategia bat diseinatu eta eskatu zion Gaztelako erregeari seme naturala, Juan de Mendoza, legitimatzeko. Hau ez zuen bera bakarrik egin, pilo bat apaizek ere eskatu zuten haien descendentzia legitimatzea, sí, esto es tremendo. Zertarako transmititu alizateko seme hoiei herentzia. Eta Mariak lortu zuen, erregeak legitimatu egin zuen Juan de Mendoza, eta bere testamenduan Mariak eskatzen zien Huetoseko basaiuei, que ella les decía que ella les quería nombrar y les nombró por su señor natural de ellos y de cada uno de ellos y de los dichos lugares y fortalezas y de todo lo mío, después que la dicha señora de esta presente vida partiese, está hablando ella, hablaban así, vaya, berari buruzari da, que les quería nombrar a Juan de Mendoza, el hijo natural, y pedir que lo recibieran por su señor natural. Eta lortu zuen. Lortu zuen, seme horrek jasotzea jaurerria eta jarraitzea agintean. Eta, bueno, nolabait oztopoen eta mugen estenatoki hori gainditu zuten beste emakume batzuk abadesak izan ziren, emakume nobleak batetik eta abadesak beste alde batetik ditugu, eta adibide oso adierazgarri bat izan daiteke Arabako barria komentu benediktinoan, komentu horren buru izan zen Mentzia Aialakoa, solo el apellido ya. Osea, abizenarekin badakigu nobleziatik edo familia noble batekitik etorritako abadesa bat izan zela, eta dokumentazioan ikusten dugu nola abadesa honek konpas de barria deitzen den komentuaren jurisdiziopean zeuden nekazarien kontrako epaiketa sorta ikaragarria inkoatu zuela, badakizu, que onaino da nirea, ez onaino da zurea, ez ardiak ezin dituzu ekarri larre hauetara, ez bai, olako epaiketa pilo batean murgilduta dago, zer andre feudala da. Abadesa da, baina andre feudala da, eta jurisdizioa dauka komentuak, eta jurisdizio horretan berak agintzen zuen. Orduan, mugak bai, oztopoak bai, baina almenak ere bai, garai honetan. Eta hau esan da, manua apurtxu bat aurrera, eta komentatuko dizuet apur bat, orain, zein zen garai honetako beherdiaroko emakumei buruzko mentalitate orokorra. Eta horretarako, olerki bat ekarri dut, ezagutuko duzue Bernarde Etxepareren Linguae Vasco nun primita, ez da, lehenengo euskal liburua, euskaraz argitaratu zen lehenengo liburua, eta hor, emazteen favore izeneko olerki bat agertzen da, ez da? Eta Etxeparek, beste berso batzuen artean, hau esaten du, anitz gizonari bada Andres gaizki erraiten, arizki eta desoneski baitituzte aipatzen, isilka egoitia ederrago litzate, Andrek gizoneki bezi utzik ezin dairite. Hau da, gutxi gora bera. Gizon asko dabiz emakumen inguruan gaizki esaka, baina hobe lukete
isilik egotea, ze emakumeak ez dira txarto portatzen espada gizonek bultzatuta. Algo así, vale. Zergatik dauka beharra, zergatik ikusten du beharra. Etxeparek emakumeak defendatzeko, 16. mende erdian. Zer gatoz tradizio misogino batetik, itzela dena, eta hainbat teologo, hainbat pentsalari, erdiaroan zehar, hainbat obratan, pues, mespresatzen dute emakumea, eta esate dute, pues, emakumea dela salapartatzua, pekataria, Eta horren aurrean, ideia misogino guzti horien aurrean, erdiaroan oso polita den mugimendu bat sortzen da, mugimendu intelektual bat emakumeen kereia izena daukana, eta Europan punto desberdinetan modu dispersoan ematen dana, eta bakarrik noski ambiente kortesanoetan, vale? Jende kulturalki jantzia dan horren esparru horietan ematen da bakarrik, eta bueno, pues, badaukagu hor Cristina de Pizan figura, emakumeen kereia mugimendu intelektual honen figurarik igual representatiboena dena, eta tipa honek idatzi zuen 15. mendean, emakumeen hiria deitzen den obra bat, non, bueno, irudikatzen duen emakumezkoen figura, hiri alegoriko bat, eta ekartzen dituen hiri horretara greziar mitologiako edo bibliako emakume bertutetsuak esateko, oye, esto no son tan malas, mira lo que hizo Sara, mira lo que hizo, no sé, bai, badoa adibideak ematen, vale, nolabait ere emakumei dignitate, garaiko misoginiak kendu dien dignitate hori itzultzeko, bai? Orduan, mentalitate esparru honetan kokatzen da orain kontatuko dudana, bai? Noen kokatu apur bat diskursoa, zer erdiaroko gizartean nolabait ere rol aldetik emakumeak bi polotan bereizten dira, daude emakume onak, daude emakume txarrak. Nortzuk dira onak eta nortzuk dira txarrak eta zergatik. Bueno, emakume onak. Emakume onak dira portaera sexual arautuen barruan mugitzen direnak, bai? Ezkontza arte virgin mantentzen direnak, ezkontzaren baitan seme-alabak izateko harremanak besterik ez dituztenak, eta alarguntzean, lutoan edo senarraren ohorean mantendu egiten direnak, bigarren aldiz ezkondu barik. Debozioa agertzen dutenak ere badira onak, hori da, emakume honen beste kualidadeetako bat, debotoa izatearena, eta horregatik ikusten dugu, por ejemplo, emakume erlijioso profesionalek, beata eta zerorek, adibidez, daukaten ospe sozial handia, eta nola garaiko gizarteak haien gana jotzen duen askotan eskatzeko, otoitz egin dezaten ez dakinoren alde, estimu handia dauka emakumeengan debozioak. Beste elementu bat edo beste kualidade bat ona izateko, bazen sendiaren baitan eta auzoaren baitan laguntasun agertzea, asistentzia agertzea. Eta, por ejemplo, familiak haiek ziren, emakumeak ziren, hildako zeniren memoria zaindu behar zutenak, bai? Hori ikusten da adibidez, familiako kide bat hiltzen danean, ieta elizkizunetara ofrendak eta eramate dituztenak emakumezkoak dira, eta, bueno, nolabait ere eginkizun hau eurena da, eta, bueno, beste elementu bat emakume hona izateko, sume eta neurritzua izatearena izango litzateke, erderaz, recatadas, comedidas, eta ilustratzeko emakume honen inguruan aipatu ditudan kualidade hauek ekarri ditut adibide batzuk, baina ezin naiz asko luzatu, porque uste baino gehiago tardatzen ari naiz gauzak azaltzen, tarduan, bueno, adibidez. Esan dut, elementu importante bat emakume hona izateko, zala portaera sexual arautuen barruan mugitzea, ezta? Eta arau hoietako bat bazan ezkondu arte virgin mantentzea. Bale, pues, non ikusten dugu virgintasunaren garrantzia honen adibide bat, Nafarroako Foru Orokorrean dagoen pasarte honetan.
irakurriko dut, bale? Eta joango naiz apurka-apurka azaltzen. Hau da, birjintasunaren frogaren errituala. Ez dakigu gauzatu egiten zan, edo ez zer ez dago dokumentatuta praktikan hau egiten zanik, baina korpus legalean agertu egiten da, eta beraz, algo de verdad hay aquí. Zer esaten dute, foruan egin behar dala emakume bat ezkondu baino lehen. Bueno, pues que prengan a 3 chandras, que cojan a 3 etxekoandras, de creer que sean confiables, y que prengan a la esposa, que cojan estas etxekoandras, que cojan a la esposa, y que la pongan en casa y que la avillen, que la preparen bien. Y le den en las manos guantes. Le ponen guantes, le ligan las muñecas con cuerdas para que no se pueda soltar, y otros sí que hagan el lecho y que la échenla, catando en los cabellos al loro y en otros miembros si tiene aguja o otra cosa que pueda sacar sangre. Que no tenga nada por ahí. Y entonces, una vez verificado que no tiene nada esta mujer, entonces que adulan al esposo, de Torri, y que lo hagan echar con ella al esposo. Y las fieles, las 3 chandras, que estén en esa misma casa, que llegan en aquella misma casa, y él levantado, o sea, behin ja gertatu danean harremanata, entonces, que caten el lecho, las 3 chandras, que verifiquen, a ver si hay restos de la rotura del himen, o qué ha pasado ahí, la prueba del pañuelo de toda la vida, pues, hemen daukazue. Si las demás dijeren que la sábana triazó, que manchó la sábana, entonces que se callase con ella. Pero si las demás dijeren que la sábana no trazó, que sea ella desheredada. A toma por saco. Arreglado. Orduan, lehen azaldu dute, ez dakigu, benetan praktikan gauzatu egiten notezan Nafarroako foruak egiten zuen birjintasunaren frogaren eskakizun hau, baina foruan agertze hutzak, ematen digu lertzera behintzat birjintasuna bazela emakume honen kualidade, edo emakume hon izateko mantendu beharreko kualidade bat eskondu arte behintzat. Bai. Gero esan dut ere, auzoan eta sendian laguntzearen kontu horrek ere pisu handia hartzen zuela emakume horenaren figura definitzerakoan. Eta honen inguruan iturrietan badaude hainbat aztarna, eta besteak beste, ekarri dut ona, emakumeek haien gain lehen aipatu dan, hartzen zuten hildako senideekiko kultuaren asuntu hau, bai? Esan dut ez, haiek egiten zituztela ofrendak, etxeko kideren bat hiltzen zenean, etxe horretako emakumeek hartzen zuten ofrendak hileta elizkizunean egitearen kargua, ofrenda horiek izaten ziren edo kandelak, luminaria, edo ogia, obladak, eta jartzen zituzten hilobiaren ganean, eta guzti hau emakumeak asumitzen zuten paper bat, eta, karo, igual gaur egun pentsa dezakegu ez daukala garrantziarik, pero en una sociedad cristiana, que si o te ibas para arriba o te ibas para abajo, y era decisivo, ez, egotea zeure arima salbatzeko otoitz egiten eta belatorio eta badakizu, ez, garai horretan honek zeukan trascendentzia handia zan, bale? Eta uste dut laster amaituko dudala, emakume txarrekin amaituko dut ados bazaudete. Eta nortzuk ziren emakume txarrak? Pues beste alderdian zeudenak, ezta? Besteak beste, lizunkeriz jokatzen zutenak, bai? Adulteroak eta prostitutak bereziki. Adulteroak Erdi Aroan kriminalak ziren, kriminalak. Eta oro har epaileek emazte adulteroa hiltzeko askatasuna luzatu ohi zioten senarrari bere sententzietan. Danontzako pekatu bat zen, bai? Gizonen pekatu bat ere bazen, baina bakarrik emakumezkoek gauzatzen zutenean adulterioa, orduan legalki zigortua izan zezakeen delitu bihurtzen zen. Gizonen kasuan ez. Diapositiban urdinez jarri dudan kuadro horretan, adibide bat daukazue, bai? 1485 Gaztelako Kontseilu Errealak Zestoako bizilaguna zen Beltran Alzolaraskoaren alde
barkamen bat luzatu zuen, por cuanto falló a María Juango de Paquino, que era su mujer, con Martín de Gueresarri cometiendo adulterio, los mató. Eta egiten dutena da, barkamena luzatu gizon honi. Tranqui, ez? Eta gero, emakume prostituten kasuan, ez ziren kriminalak, haien zeregina ez egoen penatuta, baldin eta bi baldintza betetzen bazituzten. Lehenengokoa zan tokadua zuriska eraman beharrean emakume arruntek bezala. Karo, tokadu esan dugu, bazela birjintasuna galdu zuten emakumeen simbolo bat. Pues, prostitutek eraman behar zuten noski tokadua, baina gorria edo gorriska. Para que todo el mundo sepa quién tiene delante. Y así no se confundan, por si acaso. Eta bigarren rekisitoa zen mantentzea nolabait ere urrun de las gentes de buen vivir, esan dezakegu. Bai? Hau da, ezin zan prostituzioa gauzatu herrigunean. Normalean, arrabaletan, edo nekazal esparruko posadetan, horrelako testinguretan bakarrik baimenduta zegoen. Bai. Eta emakume txarrak, esan dut, alde batetik lizunak edo lizunkeriarekin konektatutako emakume txarren modeloak ditugu, baina beste alde batetik badaude zalapartarekin konektatutako emakume txarren modeloak, las profazadas, bai? Profazada da hitz bat, bakarrik termino gramatikal femeninoan agertzen dena iturrietan, eta definitzen ditu Bizkaiko Foru Berriak como revolvedoras de vecindades que montan bulla en la calle, olako zer esaten du, y que lanzan versos en manera de libelo, edo, osea, nik uste dut diela emakume batzuk zalaparta, iskanbila eta bronka sortzen dutenak kalean, oio egiten dutelako, edo zirikatzen dutelako baten bat, eta zalaparta emakumeen kasuan, ez da ona, eta orduan, konstatatu alda garaiko arauetan nola emakume batek iskanbila bat sortzen duenan jasotzen duen zigorra, handiagoa da gizon batek kalean iskanbila sortzen duen aplikatzen zaion zigorra baino aldea dago, bale? Orduan beste emakume txar eredu bat da, la profazada o las profazadas, hobeto esan da. Eta gero emakume txarren artean, nola ere, sorginak ere ditugu, edo magiarekin eta sorginkeriarekin konektatutako perfil guzti horiek, eta hauen, basikamente egiten dutena da, garaiko ortodoxia mediko edo ortodoxia erligiosotik, edo ortodoxia erligiosoarekin kontraesaten diren praktikak gauzatu. Eta bueno, batzutan, egia da, gerora, nola da, zorginen eiza deitzen den fenomeno hori modernoa da, askotan betzatzen dugu Erdi Arokoa dela, pero la caza de brujas aro modernoan gertatzen den fenomeno bat da. Eta Erdi Aroan, nolabait ere, eraikitzen ari da, Erdi Aro amaieran, 15. mende amaieran, badoa forma hartzen sorgin txarra eta deabroarekin paktua egiten duen sorginaren irudi hori gestatzen ari da, baina Erdi Aroan sorginkeriagatik epaituak diren emakumezkoen kasuak badaude, baina ez dira masiboak, eta normalean ez dira sorginak, sino hechiceras. ¿Vale? No es la bruja que pacta con el diablo, que es una hechicera. Bai. Eta bueno, nolabait ere, ez dakit lan munduari buruz hitz egin nahi nuen ere, baina ez dakit zer egin dudan, zer normalean ez nahi zain beste luzatzen, baina igual beste baterako utziko dugu, bakarrik komentatzea, hori, badaudela iturrietan emakumezko hainbat ogibide, eta askotan ere gaur egungo genero estereotipoak apurtzen dituztenak ere. Por ejemplo, hemen ikusten duzuen irudi honetan, hau da Iruñako katedralean dagoen kapitel bat, eta hor ikusten da emakumezko bat eraikuntza lan batean lan egiten parte hartzen. Gaur egun, arraroagoa da, emakumeak ikustea eraikuntzaren esparru horretan lanean, baina Erdi Aroan edozein obra topatzen duzu. Edozein obraren dokumentazioan peoiak
edo peoien plantillaren erdia emakumeak izango dira, seguru. Eta zer egiten zuten, pues, garraiatu oholak, edo garraiatu urak, area. Eta bueno, pues, naz hartuko igual, ez? Bakarrik esatea ja amaitzeko, sentitzen dudala posata lau jorratzeko denborarik ez izatea. Eta hori, bakarrik esatea, espero dudala hasieran aipatu dudan irakatsi ziguten historia androzentriko horretara itzulita, erdiaroko euskal emakumei buruz esandakoekin nolabait ere ekarpen txikitxo bat egin izana buelta emate horri. Eta bueno, nire ustez ere importantea dela, ez? Ikusgarri egitea bestelako agentzia historikoak, eta ez bakarrik horrelako testinguruetan, Teresak lehen aipatu duen orain, banabil hezkuntza fakultatean, eta parkatu batzutan igual erabiltzen du hezkuntza oso kalekoa, eske flipatu egiten dut. Eske testuliburuetako irudiak gaur egun eskoletan erabiltzen diren testuliburuak behatze dituzu, eta historiografian ekoiztu egin den jakintza guzti hori non dago, eske ez de locos y de locas. Ikusten duzu ez da, biztanleria piramide horretan, non dago erregina, non daude Andre feudalak, non daude Andre mercatariak, que la costa vasca está petada de mujeres que están comerciando con gente de Flandes, de no sé qué, eta ez daukate inolako isladarik. Numerikoki, zenbatzen badugu, kuantitatiboki, figura femenino eta maskulinoen arteko desproportzioa ikaragarria da. Baina eske, 50 ziren, gaur egun bezala. Gero, potere espazioetan, ez dago emakumerik. Gremioetan, ez dit denborarik eman lan munduan egindako ekarpena eta lantzeko apur bat, baina eske gremioek izaera familiarra zeukaten. Nola esan egongo etxeko Andrea eta etxeko alaba zapatak egiten edo ez dakize, noski, egongo zala. Eta ez dira agertzen, eta eraikuntza obretan ez dira agertzen, eta badakigu, lehen esan dut, plantillaren erdia emakumeko osatzen zutela. Ordan beste barik, honekin amaitzen dut, bakarrik aipatu nahi nuenez, batzutan igual oso polita dela emakumen historia, baina erronka pilo bat ditugu egiteko, eta besteen artean irakasten ari garen historia hori ere aldatzea. Eta eskerrik asko arretagatik. Orain, espero dut izatea minutu pare bat edo eskerrik asko, Janire. Zalantzarik edo? Ea baten bat ausartzen den, zerbait galdetzeko, komentatzeko, partekatzeko gurekin? Ez? Ni dekot, gauza pare bat. Zuk aipatu duzu hezkuntzaren kontua eta lehenengo itxalditzoan museoa eta feminismoari buruz hitz egin genuenean, gaia ere atera zen, nola ez. Eta ibili ginen hitz egiten edo testu liburuetan atapuerka kenduta, iaia horrelako momentu honetan ikerketetan agertzen diren datuak eta hipotesiak eta teoriak eta ez dira agertzen testu liburutan. Entonces, hori oso importantea da, azken finean, islatzea, Janirek azaldu duena. Gu normalean, gure lanean, gure ikerketan, horrelako hipotesiekin, horrelako datuekin lan egiten dugu. Eta da frustrante ikusteko horrelako testu libururen bat, hitz egin aldugu erdiaroari buruz, baina hitz egin aldugu historia aurreari buruz, historia modernoari buruz, eta zer esanik ez arlo, edo etapa garaokideari buruz. Entonces, hantxe daukagu erronka bat, pizka bat ikustarazteko emakumeen papera historian,
horrezegatik ibili gara ziklo hau pizka bat lantzen, eta, bueno, hemen daukagu zuen interesa eta bueno, zuen babesa bai, baina bai modu zentrifikoagoa azaltzeko historia. Osea, momentu honetan, testu liburutan agertzen den historia, itxalditxoa ikusita, begibiztan geratzen da sasi zientifikoa dela, erdia faltatzen da, ez da? Osea, ez da bakarrik emakumeen bizulazetzeko ikustarazteko kontu bat, baizik eta zientziari buruz hitz egiten badugu, bai, beste diskurtso bat beharrezkoa dela, zientifikoa delako. Osea, zientifikoa delako, punto. Jaso egin duguna, sasi zientifikoa izan da, ezta? Bai. Eta gero beste aldetik, gustatu zait pilo, azaldu duzun moduan, badaude oztopoak, badaude baiti batez ere erdi aroan pentsatzen dugu, pues hori, etapa iluna, eta batez ere emakumentzako supertxarra dakize, baina zuk azaldu duzun moduan, bai, oztopoak, muga, baina gero zirrikitoak. Eta ze interesgarria den begirada edo galdera berriekin, eta horretan badu zer esanik feminismoak, horrelako galderen aldaketa horretan antxe sartzen da feminismoren eragina eta abar, testue eta iturriei galdetzen badiegu beste galdera batzuekin ateratzen dira erantzun desberdinak. Ezta? Janirek azaldu duen moduan. Eta oso interesgarria da ikustea, mugak da, baina gero bai zirrikitoak. Eta dakago antxe galdera bat. Bai, Joseba, azartzen zara? Ai. Kaixo, Janire. Nire galdera da pizkate, hemen Euskal Herriko banderizoen gatazka guztitan hain importanteak izanik eta erdiarean gerlarien garaia delako. Izan zuten parte hartzerik emakume boteretsuik aipatu dituzunak eta nola? Bai, izan zuten parte hartzea. Baditut pare bat artikulu honen inguruan, argitaratuta, eta funtzean, esaten duana lan horietan da, alde batetik badaudela emakumezko figurak zuzeneko parte hartzea daukatena, haien garai horretako ejerzito txiki horiek las huestes mugitze dituztenak batetik bestera, normalean hau gertatzen da gizon presturik ez dagoen testinguruetan, baina ez bakarrik, baina normalean horrela izaten da, orduan, daukaten nolabait ere parte hartzeko papel supletorio bat edo izan dezagun. Ez dagoenean gizon, orduan ni sartuko naiz. Baina badaude, batez ere López García de Salazarren kronikan, hor bando gerrak eta horien inguruko informazio horik gehiena kronika horretatik erator daitekela esan daiteke, hor asko, badaude adibide batzuk, pues faltaba la mujer de Juan de Arteaga, no sé qué, y fue, faltaba Juan de Arteaga y fue su mujer la que fue a la atalaya de Bilbao y se atrincheró y no sé qué, no sé cuál. Badaude olako adibide batzuk, zuzeneko parte hartzea konstatatzen dutenak emakumeen partetik, baina gero ora ere badaude bestelako parte hartze motak, bai? Alde batetik, abisuak botatzearena, arerioa datorrela jakinarazteko bandoko lagunei, horrelako parte hartzeak ere ikuste ditugu. Badago ere, ez dakit nola deitu, gatazkak direla eta sortzen diren epaiketetan ere emakumeek badute zeresana, adibidez. Aipatu dudan Konstantza de Ayala Oñatiko Andre horrek egiten du, haien bere basaioak egiten dira altzatu, eta bere aita, bere aita etortzen da, nolabait ere, militarki gauzatzera interbentzio bat altxamendu hori gelditzeko, baina gero joaten da aita, eta bera da, kargu hartzen duena, basaioekin negoziatzeko, paitegietan salatzeko que me han derribado la torre de no sé donde, eta olakotarako. Eta, gero badaude ere, eta López García de Salazarrek eskaintzen ditu ere adibide batzuk,
de los cauces informales para influir en el poder, askotan emakumeek erabiltzen dituztena. Eta, bueno, hau oso luzea izan daiteke, baina asko aztertzen ari den kontu bat da, regionalidad, ez dakiten zuen, bueno, badago erreginen eta andre feudalen inguruko autoritateari buruzko ikerketa hildo bat asko garatzen ari dena, eta hor, bueno, nolabait ere ondorioztatu dute emakumeek batzutan kauze edo bide formaletatik ailegatzen direla erabaki esparruetara, baina beste batzutan por cauces informales. Eta horrek zesan nahi du. Pues Lope de García de Salazarrek, el kronista kontatzen du nola bueno, bere emazteak momentu batean, Juana de Butronek eskatu egiten dio seme-alabak bidaltzea Juana de Butronen aitari laguntzeko en la batalla de no sé qué. Eta Lope de Salazarrek, García de Salazarrek esaten du, nik ez dut nahi, nire ez zait interesatzen zure aitaren kontu hau, eta ez, nik nolabait ere gatazka horretan ez dut parte hartu nahi, porque no me quiero meter ahí. Eta berak esaten du, idazten du kronistak, y pudo tanto la porfia de mi mujer, ¿no? Se puso tan plasta la tía, que al final erabaki nuen seme-alabak bidaltzea. Ez? Ez dakit ulertzen den esto de los cauces informales. Osea, batzutan hitzaren bidez, eta emakume horiek daukaten inziditzeko zera moduan bandu gerrateetan, bada, pues mediante la palabra para incitar a los varones a que actúen. Oda, bueno, bai, badaukate parte hartze nabaria bandu gerrateetan. Beste bat gau, Oso ondo, animatzen ari gara. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, oso politxa eta oso interesgarria. Bueno, nire dakat bi kuriosidade pare bat. Esaten dozu nien eskonkidiak eta bakotxak sekarrela dotia, hori erdi eta erdi egiten zan, osea, hor bazegoen maila zigotzeko asmoak, bueno, hori batetik ez da. Eta gero, erentzietan, esan dozu, oin ematen dela hiltzen danien, eta lehenago zala bizirik gurasoak, bizirik zeuzen momentuan, ez da. Ia horrek zalantzan jartzen zuen, arriskuen jartzea hauen etxea bera. Eskontzen, sortzi seme-alaba, dotea danai, ez? Gizonezkoei, emakumezkoei, ia dote horrek zalantzan jartzea hauen etxea bera. Zan apurra, porque zu hiltzen bazara jaz dana ematen duzu, baina biziri zaudela zera konpontzen zan hori, ez? Eskerrik asko. Vale. Itxaron, apuntatu behar ditu gauza batzuk, gauza asko galdetu dira eso. Vale. Alde batetik, galdetu duzuia eskontza kontratuetan ikusten den nolabait ere pareko donazioak egite dituzten. Hori, parkatu, zaila da esatea. Normalena, edo eredu normalena da, eskongai batek, generalean gizonak, aportatzea etxea, eta emakumeak ekartzea, etxe horretara, dote bat, nolabait ere, etxe horri aportatuko diona estatusa, bale? Eta hor, egia da, familia batek praktikan jartzen ditu, era todo taktika y estrategia, esan nahi dut. Agian bi belaunalditarako pentsatutako estrategia jarzitezkeen praktikan, ematen da batzutan ere, nola deitz, matrimonio atrueke. Hermana, hermano, hermano, hermana. Fium! Olako gauzak ikusten dira dokumentazioan, orduan nik uste dut, eta zaila da esatea, porque guk gaur egun ezin dugu neurtu etxe batek garai horretan marabeditan zeukan balioa. Eta dakigun gauza bakarra da, emazteak ekarri zituela 10.000 marabedi, demagun. Orduan, ez dakit esaten. Bai, baina logikak esaten digu baietz, nolabait ere osagarriak izan behar zuen, osagarria izan behar zela batek zekarrena eta besteak zekarrena. Bai?
Eta denetarik ikusten da, batzutan ere daude etxea eta etzea ekartzen zuten eskongaiak, eta orduan, karo, daukagu superetxea. Bai? A la acumulación. Baina, eske faktore asko sartzen dira hor jokoan. Etxearen egoera bera. Ez? Ia etxe horrek momentu jakin horretan sozioekonomikoki ondo kokatuta zegoen, bai? Dago alde batetik dirua, dago beste batetik garai horretan hain garrantzitsua zen el más valer, no? ¿Quién vale más? Prestigio kontuak ere batzutan, ordan zaila da aztertu beharko litzateke kasu konkretu bat eta ikusi, ez, zenbat seme-alaba dira. Ez? Nola egin da banaketa, zeren arabera, zergatik erabaki dute primogenitoari ematea etxea, edo ez, edo emakumeari bigarrena izan da da mundu bat, eta nik uste dut kasuz kasu aztertu behar dela zergatia eta kopuruak eta guzti hori. Ez dakita esplikatu nahi zen. Faktore pilo bat sartzen dira jokoan. La situación coyuntural económica de esa casa, si está endeudada, si no, si es mejor entonces que traiga, si está endeudada la casa, se la damos a la chica, a la hija, y que venga uno con una superdote. Es que kasuan egite dituzte erabaki desberdinak hartu. Ez dakit erantzuten dizudan horrekin. Eta gero, esan duzu, bigarren galdera bezala, ia seme-alaba asko zeuden kasuetan guztiei. Bai, ez. Ezan arriskuan jartzen, zer hori Bizkaiko Foruan eta bertokoak diren araudietan oso argi ikusten da, hemen, oinordeko bakarraren sistema indarrean zegoen tokietan, familia tronkalaren eredua zegoela ere paraleloan indarrean. Familia tronkala zer da, no es la familia nuclear, sino es una familia más extensa. Orduan, egiten zana zan, gurasoek ematen ziotenean, demagune, jarriko, seme bati etxea, bai? Eskontzara eramateko etxe hori, eskontza kontratu horretan esaten zuten, pero guk ematen dizugu, baina zu mantendu behar duzu logela bat guretzako etxe honetan betirako, nos quedamos con el usufructo de esta casa hasta que nos muramos, eta gainera seme horrek etxea jasotzearen truke, aparte usteaz bizitzen gurasoak etxe horretan, porque esa es la familia troncal, aparte, hartu behar zuen konpromesua mantentzeko a darles manutención, cuando sean viejitos eta ezin dutenean haien kabuz igual ekoiztu behar dutena, eta gainera ere hartzen zuen semeak konpromesua egiteko las honras fúnebres de acorde a la calidad que tiene esa persona, bla, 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 bla. Orduan, esan apurtzen, normalena zan, belaunaldi bateko bikoteak urrengokoari pasatzea etxea, baina haiek ere geratuko zirelarik etxe horretan jakinda, mantenuaren truke, tú eres quien decide porque ahora la casa es tuya, baina ni hemen egongo naiz, bai? Eta emango iazu jana, eta gaina hartuko duzu konpromesua niri nere eriotzean modu ohoretsuan emateko agurra. Eta beste anai-arrebak? Beste anai-arreben kasuan, daude eredu asko ere, baina normalean nola seme batek edo alaba batek jasotzen zuen etxea, eso es el patrimonio raíz, etxe guztietan zegoen ere ondasun muebleak edo, ez? Orduan, beste hoientzako, etxearen oinordeko izango eziren hoientzako, etxearen egoeraren arabera, baina normalean dote txikiak esleitzen zitzaizkien, 5.000 maravediz, eta batzutan, nanai, de la China. Bai, baina bai ikusten da, eta ikusten da nola baitere, anai arreben ordenaren araberako dotazio sistema bat. Hau da, nagusiari doterik handiena, urrengoari txikiagoa. Horrela izaten da kasu askotan. Horrelako kasuatan ere posible litzateke hori batzuk eratzen dira dote barik, eta
monasterio batera edo konbentu batera, pero claro, haiek ere eskatzen zuten dotea, no? Claro, Osea, que berdin, no? monastegiak, batzutan daukagu irudia, monastegiak zirela centros de acogida. Monastegia batean sartzeko ordaindu behar zenuen dote bat, eta dotea esan txikia. Bai. Eta zerora izateko ere dote bat ordaindu behar zen. Zerora izateko beti ordaindu behar zen dote bat. Eta gero ja bazinen zerora, eta zan kargu vitalizioa. Ze aukera zeukaten orduan horrelako persona, dote txikia edo doterik jasotzen ez zuten horiek, beata sartzea, baina ez bakarrik, ofizio bat ere, ikuste ditugunean, garai horretako herri eta hirietako padroia konturatzen gara badaudela emakume, bakarrik bizizien emakumeak. Satanizatuta apur bat, edo, satanizatuta ez, baina estigmatizatua bai. Bai, askotan, hori, badaude Bilbon adibidez ordenantzak esaten que las mujeres que vivan solas en 3 meses, si no quieren ser desterradas, que vayan a servir a una casa de bien, porque si no les vamos a desterrar. Baina, holako neurriak puntualki argieta geratzen dira. Ikuste ditugu padroi horietan jostunak, edo askotan jornalariak dira emakume horiek, regaterak, kasuan, batzutan ere amantze batuek, batzutan ikusten da, ez dukatenean dirurik eskontzeko, nos arrejuntamos, eta horrek zeukan izen bat, que era la barraganía o el amancebamiento. Que cuando ocurría entre solteros y solteras, no pasaba tampoco tanto, bai, arazoa zen, amantzebatzen zinenean gizonezkondu batekin edo apaiz batekin. Hor bai, zigorra jasoko zenuen, ez haiek, zuk. Porque eras el origen del pecado y todas esas cosas. Orduan, emakumeak zigortzei zituzten. A buscarse la vida. Gero, gizonezkoen kasuan, zer egin zezaken horrelako indotatu batek, ofizio bat ikasi, gremioren batean sartu ofizio bat ikastera eta saiatu piramide gremialean aurrera egiten, edo asko joaten zien ikastera ere, baina horretarako ere dirua behar zuten, Salamankara, eta hau ja nolabait ere esparru sozial elitistago batean, bidaltzen zituzten horrelako semeak formatzera politika gintzan, edo arlo militarrean, eta horrela. Eta dakit erantzun dizudan. Me he ido un poco por donde he querido, pero... Nik ez dakit beste galderarik edo, badago? Begi biztan geratu da, bigarrenen bat, edo hirugarrenen bat, beharko dugula, eta eskaini duzu zere burua, osea, hori apuntatuta. Eta, bakarrik amaitzeko, berriro eskerrak emateko Ignacio Aldekoa liburutegiari, aukera hau emateko, eta zuei, etortzeko, eta eskerrik asko, bale? Eskerrik asko.